Bederatzigarren ipuina, belea eta seria. Hitz labainetan gelditzen direnak lotxatuak irtengo dute. Hona zer dion ipuinak. Bele batek ostu zuen behin leiho batetik gazta eta eraman zuen arbola gainera. Baseku zen aseriak eta durra zerion Espainetatik. Gazta jan nahiaz, zerbait ateratzeko asmoz esaten dio arbolapetik. Oe gazti ederra, ez dago zure berdinik egodunen artean. Zure beleztasunak argi egiten du, zenbat eta zaharrago, hainbat eta ederrago. Eta norzu baino ginagorik gorputzitzuran, bazina beste txorizo inulariak bezalakoa. Kantatuko bazenu birigarro batek beste, guztiak garaituko zenituzke. Arroturik beleeroa azeri askotakoaren erauski labainekin, erakusteko bazekela berak ere birigarroak adina soinua jotzen, irekizuen mokoa kantatzeko asmoz. Horranon erori zitzaion lurrera harrapatu eta arbolaratu zuen gazta. Osta jon zuen honek lurra, non harrapatu zuen etorkizunaren zain zegoen azeriak eta ihes egin zion bere leizera. Jarraitu zion beleak eskatzen ziola bere gazta. Azeriak oina harinka zioala erantzun zion. Ez da astoentzat eztia, ez da tontoentzat ere gazta. Ipuin honek adierazti nahi du ez zaiela entzuterik eman behar hitz laban eta astingarriei. Gezurra darabiltela Espainetan gauden baino goratuago ipini nahi gaituztenak hitz ederrekin. Goitasun eta alabantza zaleak damu izango dutela azkenan sinesta emanaz asko jakinen berriketei. Bada hitz labainetan ez ditu buruak goregi ezigitu.